irudiak Andre Maria Zuriaren plazan une honetan, eta esandako ordu erdi barru, ikusiko dugu Zeledon Txiki eta Edurne nola jaisten diren, hortxe ikusten dugun San Miguel Elizako kanpandorretik plazara. Bueno, Zeledonek egindako bide bera egingo dute txikienek ere, eta eurek hartuko dute gaur protagonismo guztia, ikusgarritasun guztia, eta hori zuzenean bizitzeko etorri gara gu Gasteizera. Ze giro dagoen Arabako hiriburuan, zenbate gustatzen zaigun hemen egotea, eta ikusten duzu, goizean goizetik, txarangak entzuten dira goizan goizetik jendea kalean dabil, festen, egunon guztioi, festen erdialde horretan gaude, gitxi gora bera, ja indarrak ere, amaitzen doaz, ala ere azken txanparako gorde beharko dugu, beste gaur sekulako kontzertuak ditugu Gasteizen, Fermin Muguruzaren bizitara izango dute txosnetan eta jendetza biltzea ere itxaroten da gaur gauien. Hori berehala izango da, guk goizeko kontuak ekarriko ditugu, eta egia esan ederra da ikustea jendea umez beteta, kaleak umez beteta, jendez beteta egongo da, eta berehala ikusiko dugu, Aiorak eta Inautek nola egiten duten, Zeledon Txiki eta Edurnek nola egiten duten bide hori, baina motorrak berotzen hasteko betiko moduan iaz gertatutakoa gogoratuko dugu. Alasne eta Ioritz izan ziren iaz Zeledon Txiki eta Edurne, eta plaza gainezka zegoen plaza baten, hauxe gertatu zen. ¡Hola, María Zuriaren playa! ¡Hola, Zeledon! ¡Hola, Edurne! Oiek iazko irudiak eta zuzenean une honetan Gasteizeko Andre Maria Zuriaren plaza nola dugun, erakusten ari gara. 11:00 pasatxo, Iñakik ere jasu Zeledon, ze moduz egunon? Egunon, ze moduz? Arrobia badago. Badago. Gasteizen. Eta zabala gainera, Eta non begiratu bebai, ereduak bebai. Bigarren urtea Zeledon moduan Iñaki, eta nola lortu duzu bi urtetan jadanok zu maitatzie? Ez dute maitatzen Iñaki. Maitatzen dutela Zeledon. Zeledon da gasteiztarrontzat irudi bat, gasteiztarrontzat zeozer batzen gaituena, eta gero, larrutan bizitzen duzunean maitasun hori eta, inoiz eskertuta nago horren guztiagatik. Aragizkoa zaralako esan duguna, simbolo hori, jaietako simboloa, pertenentzia, gauza asko daude, Zeledonen atxien bebai, jaiat humorea bebai. Behar da. Jaiak humore gabe ez daude, ez? Ja existitzen. Eta urteon gainera humore gehiagorekin zabiltz, besteak beste esan duzu, urte batetik bestera, zestagun egin zaren, eta oso ezberdinak direla aurtengo Andre Maria Zuriaren jaiak aurrekoekin alderatuta. Kostatzen da ibiltzea, eta heltzea lekuetara, igual, eta gaur honetan garatu gara, egon pentsatzen larden gutxitako, duko naizela. Baina, jende guztiak nahi du zurekin argazki bat, nahi dute zu ezagutu zurekin egotea, eta azkenean niretzako hori da, honek daukan gauzari politenetako bat. Beroa, Zeledon beroari aurre egiteko prest, gaur sekulako beroa itxaroten dugu Gasteizen, eta abuztuaren 4an, jaitxiera egin zenutenean, beroarekin, eta jendearen batezbe beroarekin zein jendetza bildu zen. Abuztuaren 4ko irudiak ditugu, Iñaki esan duzu, ez duzula ikusten edo ez duzula entzuten... Horrela. Lotxapur bat edo zer? Apurtxito bat, baina behin pasatuta jaiaia ikusiko dutana. Hortxe, atera zinen unea, agian unerik ederrenetakoa dela hori bebai esaten zu, ez da burrun bentzuten dalako, gela horretan? Gela horretan da, jartzen zaitu ipurdia bakarrik pentsatzeaz, zelako energia nabaritzen duzun, mundu guztia dagoelako, eta telefono bat bez, plaza osoan, da pasada bat. Eta gaur egun horrelako momentu bat bizitzea, telefonori gabe, da zer galtzen ari da. Miraria da. Total. Eta
eta hori, niretzako da momenturik politena, gero heltzen zarenean gora, dauko beste puntu bat, baino, horrek, nik uste hasiera ematen diola benetan, estanda egiten duenean. Eta gero, paseil hori oso erraz egin zenuena, edo behintzat nik telebistaren bitartez jarraitu nuen jaitxiera oso unkituta, aitortuko dizut, baina zer erraz duen eta ingurukoei eskertza hori ere eman zenien, ez da? Bai, eman nien, behin ja beraiekin egon nintzenean, eta esan behar da, aurten, nik ez dut ez gogoratzen baino, eman omen niola bosteko lagun bati, auzoko lagun bati, eta, etzen garela puntu horretan arte, ez? Eta jendeak nahi du momentu horretan ere elkarbanatu momentua Zeledonekin. Eta nire gustatuko litzateke inkluso joatea pantxoago, lasaiago, eta disfrutatzea jendearekin ratito hori. Bazara konstiente edo pasatzen da eta ametsan moduen da? Bai, roi hori da, bai. Bueno, esan duguna, Iñaki konkistatu gaituzu, bestak beste, hitz hauek ere, adierazgarriak izan zirelako. Ongi etorri Gasteizera! Ongi etorri guztion Gasteizera! Berdin du zure jatorria! Ongi etorri Andra Mari Zuriaren jaietara! Palestinako genozidioarekin gelditu! Gora Gasteiz! Gora Andra Mari Zuriaren jaiak! Gora gutarrak! Orain bai, eta zoritxarrez, bota behar dut mezu hau. Ez dugu inongo erasorik onartuko. Gasteiz, espazio seguru bat izan behar da. Ez dakizu egoten, ez etorri! Gora Gasteiz! Gora Zeledon! Ikusi eta ipurdia jartzen zaigo berriz, energia sekulakoa dagoelako plazan, zer antzunkizun, Iñaki, nola prestatzen da? Zer esan behar dan? Insomnio handiarekin, nik horrela. Maten dizkiot buelta asko honi, zai gustatzen didaztea. Uste dut barrenetik ateratzen zaidan momentu bat izan behar dela, derrigorrez. Eta prestatuko banu zozer idatzia eta izango zan oso robotikoa. Eta ez dut nahi. Ni nahi dut momentu honetan gorputzak eskatzen didana, bihotzak eskatzen didana, eta zoritxarrez ere tripek eskatzen didatena, porque mezu batzuk dira nahiko eskasak botatzeko. Eta ez ditugu horrelako mezuak bota nahi, berdintasunaren aldeko, jai seguru batzuen aldeko mezu bat, espero dut hemendik eta urte batzuetara ez bota behar izatea. Baina zoritxarrez bota behar dugu. Baina erabiltzen duzu bozgorari hori, ez daukasuna derrigorrez erabili beharra, bez? Ikusten duguna hor, euskarari eman diozun ikusgarritasuna, bestak beste, emakumean, azken festaz gozatzeko daukagun eskubideari aldarrikapen hori, Palestinaren aldeko mezu hori, Gasteizan hitzaren aldeko mezu hori oso garrantzitsua dela, ze uda gogorra pasatzen ari garan bebai, ze arraro dagoen guztia, eta hori guztia aipatu duzu, Iñaki? Uste dut, Zeledon izan behar dela eredu bat. Eredu bat zentzu guztietan. Eta hau izan behar da beste bat, eta niretzako oso garrantzitsua da, balore batzuk helaraztea jendeari. Uste dudala nahiko transversalak direla, eta guztio batzen gaituen balore batzuk direla, ez? Esatea hori da gutxienekoa, nire ustez. Minimo bada, bete behar dena. Eta hori guztia, jai ez inguratuta, parrandazali bazaralako Zeledon izateko izan behar da, ez da? Izan behar da, derrigorrez. Derrigorrez, bezala ez aukeraketa da hori. Keba. Ezin da. Bueno, esango dugu, hemen ibili garala geuke, eta begi batekin ikusi dugula, goizeko 11etan ze gertatu den hemen, balore eskaintza hori izaten da beti, Andre Maria Zuriari, eta Zeledon Txiki eta Edurne, aurrezkoan ere ikusi ditugu, irudiak jaso ditugu zeuei helerazteko, ordu eta eskaz ere ez dituzte irudi hauek.
eraman behar dabe bai, ezta? Iñaki begi guztiak zeure gainen egotie 10 urte bakarrik ditu inautek, Aiorrak 12 ditu, baina, bueno, sekulako lan egiten dute be bai, ezta? Garai horretan nik 9 nituen. Txikian nintzen, txikia ez naiz inoiz izan, baina bai, eta gogoratzen dut maitasun handiarekin hau, eta bada zer txikitako zer gero nik uste handitzen duzula, zure urteekin txikitako oroitzapen horiek handitzen dituzula, baina betirako eramaten duzula zurekin, eta aterkitxo hori etxean gordeta ukitzea, polita izaten da. Eta gero Gasteiztar moduan esaten duguna, mezuan ere esan duzu, danok gara Gasteiz, baina Gasteiztar moduan bebai, zer sentitzen den, ezta? Umetatik bizita hau, eta zeuk izatea, aukera hori, ezta? Oso barruan daramadan zer da. Bai aita bai amak, erakutsi daten zerbait, eta ulertu arazi didatena, zer den gure herria, zer den gure hiria, eta zergaitik gauden hemen, azkenean ari garelako tradizio bati eusten, tradizio eder bati, eta disfrutatzen, eta disfrutarazten Gasteizi, ez? Eta jaiak ze ondo doazen, bestak beste bizikidetzan eman den pausu erraldoiari, esker zenbat hobetu dan, atzera begira jartzen gara, eta zenbat hobetu dien geusek orokorrien, hemen txizatezan, Plaza Barrian Zeledonen jaitxiera bebai, Zeledon txikirena, eta ja Plaza Barrira karrita, umeak ere parte hartu nahi dutelako. Noski, eta honi mamar digu bueltatxo bat, azkenean bizikidetzan egin den guztia, eta ni horrein hitz egingo dute blusa eta neski kuadrien inguruan, izan da emakume batzuek egin duten lanagatik. Orain dela 10 urte hasi zirenak lanean, protokolo bati buelta bat ematen, ate asko itxi zizkieten bere garaian, baino buru asko ireki zituzten edo. Orduan, berai esker, berai eman behar dizkiegu eskerrak, egin duten lanagatik, 10 urte hauetan. Zenbat negar egin duten, zenbat irri egin duten, eta gaur egun ikusten ditu blusa kuadria beste modu batean, beraiei esker. Eta horretaz gain, Gasteiz mailan dagoen mugimendu feministari esker, martxan jartzen dituen zoritxarrezko protokoloiek, beharrezkoak ditugu, eta egiten dute sekulako lana, batzuetan itzalpeko lana, baina eskerrak eman behar dizkiegu beraiei gure jaiak espazio seguruagoak izateagatik, eta ulertarazteagatik zelan izan behar diren jaiak benetan guztiok gustora egoteko. Iñaki, ze eskusa balazaran, ez pertsonalki bakarrik ze ondo hartzen gaituzun danok, eta edabideak eta bar, hemen gauzelako molestatzen ze une oro. Ze eskusa balazaran, emakumeok badakigulako zelan egindan eta ze espazio erosoak sortzen ari garen, baina gizonezkoak ere behar ditugu, eta ahotsa duten gizonak behar ditugu, eta zu Zeledon zara, eta Zeledonen ahotik entzuti hau dana, plazer ikaragarria da. Eskerrik asko. Egun ederra daukazue gaur, indarrak badauz, bederatzi arte, baina gaur sekulako kontzertua daude, bai? Gauz zer egingo dugu, Fermin dator, 7. aldia datorrela Fermin, eta 7. txosnetan egiten duena. Orduan, nik uste gaur egun polita izango dela, kanpotik jende asko etorriko dela gure gana. Ibiliko zara handik? Bai, zozer egingo dugu, bai. Zein da zure kanta gustukoena? Edo zein. Agian Dat Manifest esango nuke, venga. Ederto. Zatagatik zozer. Zeledon jauna, ederto pasa, ederto joan daitezela festak, plazer bat beti, zurekin egotia. Neri ere. 16 minutu, 12etarako esan dugu Edurne eta Zeledon txikiren jaitxiera zuzenean ikusi behar dugula. Une honetan plazako irudia hause da. Iñaki Kerejazu Zeledon 2. urtez esan digu berak, aurten gogorragoa izaten ari dela, jende guztiak ezagutzen duelako. Eta bortxe, buruan dien konpartxak egiten duen lanaren erakusgarri, gure urrengo gonbidatua Daniel Marijuan zen moduz. Kaixo ederki. Bestak beste txupinazoa bota zenuten kuadrilla horretan zeuen konpartxa ere bai, ze lan egiten duzuen? Izan zen brutala, egon ginen rodi baten gainean bezala, hementxe balkonadan, eta hori bat izan zen hori jai hasiera ematea.
Izan genuen guk, zuek erraldoiak eta gordetzen dituzuen lekuan egoteko aukera, eta ze ondo zainduta dauden erraldoiak, ze mimorekin, eta zenbat lan, borondatezko lan hori eskatzen duen honek guztiak, ezta? Bai, ordu pila bat sartu behar dira, batez ere erraldoia dantzatzeko, ze ez dira erraza, pisatzen dute 50-60 kilo inguru, eta orduak sartu behar dira, baina gero gustora egiten dugu eta jendearen harrera ikusita eta gustora. Zema zarete, taldien? Taldean gauz, 40 gutxi gora bera. Unea ikusten ari gara, txupinazebaren unea, eta, hiru urrezko zeledon izan ziren, eta, besteak beste zeuen taldea be bai, hortxe txupinazeba botatzen, ederra. Bai, Zan gainera arratsalde bat hori. Normalan ja lauan nahiko urduri gaude, eta justo aurten izan zen adrenalina, urduritasuna, eta izan zen oso polita. Zeien detza. Bai, beti. Zeien detza dago. Eta urtero, geroz, eta jende gehiago etortzen dago gana, eta gu hori posik beti, eta jende gehiago etorreta, hobeto. Eta ze ezinbestekoak zareten esaten gabiltzena, kaleak girotzeko, eta gaur umeen eguna da, umeak jarri ditugu fokuan eta eurek ikusgarritasun osoa dute, baina begiak zabal-zabalik eta hauez zabal-zabalik egoten dira zuei begira. Bai, gainera, nire kasuan erraldoia dantzatzen ditut eta nahiko barregarria edo da, ze zaudenean barruan sartuta, ez dakiz egetik umeek jotzen dute begiratzera guk gauden tokian, ez diete askotan begiratzen erraldoiari aurpegira, guri begiratzen digute. Eta hori, haiei zuzenean begitara ikustea eta hoa zabalik eta gero batzutan hori ikaratzen dira, beste batzutan hurbiltzen dira eta oso polita, barrutik ikustea oso polita. Zer da onena? Honek guztiak ematen dizuen onena? Onena nik uste dut dala, hiriarentzat eta jende guztiarentzat urtez urte mantendu izan da ekintzan edo parte hartzea, ze azkenean 108 urte ez dira erraz betetzen. Jende asko pasara konpartsatik, jende asko pasatzen gara eta jende asko pasako da oraindik. Gauza bat da, gasteiztarren figurak edo izan dira, gaur egun gureak dira, baina besteentzat bai, urrengoentzat izango dira bai, orduan hori da. Ederrak dira, kartaiokoarekin eta errege horiek eta txotak eta zaldiak eta oso ezagunak dira eta Gasteizek badu lotura noski horrekin guztiarekin eta sekulako erraldoi ederrak dituzue Gasteizen. Eta gainera, hemen ditugunak ez daude beste inon. Leku batzutan bai dituzte moldeak eta edo igual erregeak normalean antzekoak dira edo arropak aldatzen dira, baina figura edo berdina da eta hauek dira bakarrak munduan. Danela, aipatzen dugu, orain umeak ikusiko ditugu, protagonismoa eurek hartuko dute, zeledon txiki eta edurne ikusiko ditugu. Ze garrantzitsua den umeak jaira erakartzea, eta zu inguratuta zauzela, ze garrantzitsua da eurek ere sentitzea, eurena dela kalea, hiria eurena dela, lagunak egin daitezkela? Bai, ze normalean jaietaz edo pentsatzen duzunean, beti hori parranda, laguna, gaua eta baina Gasteizen bai bizitza goizean eta umentzat badaude espazio pila bat eta horiek bai hori jakinarazi behar dira eta umei behar duten indarra eta garrantzia eman behar zaie jaietan bai. Zein izaten degun honena? Niretzat pertsonalki azkeneko eguna. Bai, Bai, egiten dugunean agurra gure bezpeia egiten dugunean hor San Antonion. Polita da, baina gero bai penarekin hartzen duzu, ze ikusten duzu ja bukatzen dela, berriro beste urte bat itxaron bar dozula, baina momentu hori oso hunkigarria da horre. Esaten dugunean agur eta listo bukatu dugu eta dana eharki joan da, momentu hori izango zen bai. Festetan sekulako ikusgarritasuna daukazue, zuek bai, urte osoan zehar zen izaten da, egiten duzuen lana, eta nola izaten da, mantentzen lan hori esaten gabiltzena, Normalean hasten gara, erraldoien kasuan, hasten ditugu entxeguak apirilan. Eta egiten ditugu 2 entxegu astean. Gero, segun zer prestatzen dugun, beti urtero zer berri prestatzen saiatzen gara, eta jaiak hurbiltzen direnean, gero ja hasten zara prestatzen erraldoiak politak jartzen, buruan biak bebai txukuntzen, arropak eta dena kontrolpean izaten saiatzen behintzat. Ikusiko dugu udal musika banda, udal txistulari banda, berehala, kanpandorrean ikusten dugu ordu hurbiltzen ari ala, 10 minutu eskaz 12etarako, baina gaurko egunien erraldoien konpartzea ezinbestekoa da, gaur zein da plana, zuentzat? Justo gaur egingo dugu, gaude hemen, zeledonetan eskatxikien txupinazoan edo,
Eta gero jungo gara katedral berrira, bertan dantza bat ingo dugu, eta gero gaur ekitaldi oso espeziala daukagu, ze dantza ingo dugu udal bandarekin bebai. Egingo dugu hor, egingo ditugu pare bat dantza, eta gainera urten estrenatuko dugu J Gasteiz, Gasteizko J, koreografia berria, egindala espreski justo egun horretan, gaur egiteko, eta gaur hoixe da plana. Ze ordutan izango da? Uste dut, ordu bi laurden gutxitan edo. Bale, etxeko guztiei esango diegulako etortzeko Gasteizera. Gainera hor itzalpean gaudela, osea, hor superondo ikusteko. Ikaragarri ederra izaten da. Zuekin topo egiten dugunien kalien bebai. Danel eta, pertsonalki esango dizuet, ni oso zale naizela, derraldoiekin eta buruhandiekin gozatu egiten dudala asko. Sekulako lan egiten duzuen. Eskerrik asko, Danel. Egiten duzuen lana gaitzik eta oso atsegina izan dalako hemen zurekin egotea. Berdin, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, Danel. Bondo segi, esaten gabiltzena, 12 hurbiltzen ari gara eta nabaritzen daia plaza betetzen ari zaigula. Une honetan 9 minutu 12etarako eta besteak beste, beste gonbidatu bat daukagu, Klaudiarekin egongo gara orain, Kaletarrak kuadrillako kidea da. Eta Klaudia, zuk badakizu, ondo dakizu, gainera, zenbat lan dagoen Zeledon Txiki eta Edurneren jaitxiera honen atzien. Ze moduz egunon? Egunon. Klaudia, eurekin egon behar zinen, baina hementxe zauz, geurekin, kontakizun txiki hau egiteko, baina zenbat lan dago? Lan asko, erresa dirudi, baina azkenien prozesu bat dau, eta lan asko, eta esfortzu handia dau. Hau ondo teatzeko eta guztioen parte hartzeko. Esan dugu, Kaletarrak kuadrillako kide, zenbat kide zarete, eta nahiko kuadrilla berria da. Bai, oso berria. 3 urte daramatzagu, eta gu 150 kide gara aurten festetan. Gero eta jende gehiago dago? Gero eta jende gehiago dago, eta gero eta jende gehiago dago jaietan sartu nahika. Eta besteak beste, emakumeen ikusgarritasun hori oso nabarikoa dela danontzat, baina normaltasun horretan zelan egiten duzuen kuadrillak bai? Gu nabaritzen dugu, gu enekoa gehiago emakume, baina gizon gehiago gara. Eneko 60 neskak gara eta gero 40 mutilak. 12 hurbiltzen ari gara, hane gurekin bat egin duzuan Pedruzo ze moduz. Plazer bat beti kontakizuna zurekin egitea, eta Klaudiarekin jarraituko dugu Klaudiarekin jarraituko dugu esateko, ikusi dugu, Edurne eta Zeledon aurreskua egiten, orain ikusiko dugu jaitxiera hori egiten, ze garrantzitsua da umeak ere biltzea? Azkenean, festak badirudi helduentzat diela, baina umeak ere parte hartu behar dute, eta ekimen hau umeentzat oso garrantzitsua da, eta parte hartzen dute, polita da, beraientzat, egun berezia, ikusten dute, beraien adinekoak ere festa dutela, norbait errepresentatzen dietela, eta horra. Ibiltzen zarete zuen, blusaten esken kuadrillen bebai, umeen kontua antolatzen eta, baina nagusienekin egoten bebai, azkenien guztiek parte hartzen dute festan, ez da? Azkenean, Gasteizko jaia guztiontzat da, ez da bakarrik helduentzat edo umeentzat guztiontzat. Politia da egun bakarra beraientzat izatea, azkenean hori, beraientzat espeziala da eta politia da. Zeledonek esaten zigun, ikaragarri eskuzabala iruditzen zaidala, emakumeak parte hartzen dugunetik festetan era askoz ikusgarriago baten, espazio seguruagoak sortzen ari direla eta askoz erosoago gabiltzela guztiok. Bebai, nola nabaritzen duzu egindan lana Gasteizen, berak azken 10 urteak aipatzen zituen, baina azken urteetan egindan lana? Bai, azken urteetan, hori, duela 10 urte blusaten esken kuadrillak berditan zutalde sartu da, eta lan indute, lana handia izan da, baina nabaritzen dugu orain. Duela 10 urte hasi zen lana, orain ikusten da zergatik egin zen eta nola izan behar dien jaiak. Ere lana dago guaindik iteko, baina orain hasten da nabaritzen. Baina esan dako, emakumeen presentzia nabaritzen ari da esparru askotan, danborradan, San Prudentziotan ere bai, horregon da bilakaera bat, jaietan, gerotan neska gehiago. Bere garaian egon ziren neska kuadrillak, 80. hamarkadan eta sortzen zirenak aldarrikatzeko ere presentzia hori, eta gerora jatorri ziren kuadrilla mistoak eta bai, ezberdintasunek itxela da. Aipagarria, bestak beste Zeledon Txiki, neska izatetik Edurne izatera pasatu da, ja izen ere badauka, ja pertsonaia da, eta ume txiki batentzat hau oso normala izango da aurrera begira, emakume eta gizon bat izatea, hori sekulako garrantzitsua da bai, ez da? Bai, azkenean ikusten duzu zure burua representatu daula. Azkenean hori ere, ez du ikusiko
bakarrik Zeledon da, Zeledon eta Edurne. Parte hartu dezakela, bueno, protagonista moduan, ezta? Eta normal, eta hori da ikusi behar dugun, azkenean jaiak guztiontzatie. Ze bilakaera izan duen bebai, Plaza Berritik Andre Maria Zuriaren plazara ekarrita, itxiera hau, ematen zaion garrantzia, nagusiek duten garrantzia da bebai, aldaketa ona izan da, ezta? Bai, nik uste dut azkenean hau aldaketa oso ona. Bai, izan zen segurtasun arrazoiengatik hasiera batean, ez? Baina gero ere ematen dio beste presentzia bat, ez? Hemen dago handia, txikia ere bai bertan. Izan zen 2018 urtean eta urte horretan gauza asko gertatu ziren, izan zen plaza estreinatu, Edurne izena ere bai, lehen neskatzik izen eta garai horretan aukeratu zuten izen hori. Eta Zeledonen panpina berritu zen ere bai, zeukan pisuan desoreka bat, pisatzen zuen askoz gehiago Zeledonen panpina, eta 2018 izan zen pizkat estreinaldi handia, ez? Panpin berria, izen berria eta plaza berria. Claudia sekulako lan egiten duzuela, aipatu dugu, oin urduritasunak bebai, dana ondo atera dadila bebai. Zein da gaurko plana, Claudia, eta jaiak amaitu bitarte indarrak badaude? Indarrak daude, guainik indarrak daude, behatzean itzengo dugu, baina guainik bai. Gaurko plana hori, Zeledontan eskatxiki jeitxiera ikusi, eta gu kuadrilla moduan paseiotan ikusiko geha lehenengo kaldiz gaur. Gaur deskantxo eta gauen bai farra, baina gaur goiza deskantzatzeko utzi dugu. Bueno, Claudia, placer bat, zuekin bat egitea, eta ze kolore eta ze giro jartzen duzuen neskak eta blusak eta zer erra daen bebai. Eskerrik asko. Eskerrik asko etortzi erren, da gurekin bat egitea erren. Bueno, hurbiltzen ari gara, esan dako 12etara, 4 minutu 12etarako, ane eta tita baten bete zaigu, badatoz, udal musika bandako aikideak gure albotik pasatzen. Eskaietara joateren pres eureko hartzeko. Esan dugu udale txistulari banda berehala ikusiko dugula, erraldoien konpartxere izango da. Oso egun polita da, umeena. Bai, oso egun berezia da, eta somatzen da lehen ordutik ez, badagoela hori ilusio puntu bat, ikusi dituzu umeak txukun jantzita eta posez, eta bai, atera da sekulako eguzkia, ari dira esaten oso jai beroak oroar, bai temperaturan, bai bihotzetik ateratzen den ilusio horretatik. Baina oso onak esaten zenuen. Bai, egia esan ari dira izaten oso politak. Hasiera-hasieratik nik uste guztiok unkitu ginela asko, Gasteiztar denok uste dut, unkitzen garela lauan oso egun berezia da. Eta, botaziren mezuak ere oso sendoak, ez? Ongietorri hori guztion Gasteizera, ez? Irekitasun hori, hemen jai hauek guztiontzako direla, jatorria dena dela. Gero, Palestina ere gogoan, ez? Ikusi genituen Palestinan aldeko aldarriak plazan, Zeledon berak ere eman zuen ikurrina, aipatu zuen, ez? Genozidioarekin bukatzeko garaia zela, hainbat kontzeptutan ere entzun dugu mezu hori, eta uste dut, badela garaia, mezu horri potente heltzeko, hainbat San Ferminetan ere ikusi genuen, jai guztietan badauka bere presentzia, eta hemen ere izateak badauka bere garrantzia, ez? Atzegorko Arbizuk ere gonbidatzen gintuen kantatzera ez gara isilduko, Rosalen ekartzen zuen Palestinoa eskutan, aldarrikatzeko jaiak ere badira horrelako espazioak ere, eta aurtengoak ere izaten ari dira zentzurretan oso garrantzitsuak. Musikak osatzeko aukera izan duzu, Gorka Arbizu aiperri didazu? Bai, atzo izan genuen bihotza erdibituta, Gorka Arbizu gero korrika Rosalen ikustera, baina heldu ginen eta posik. Bitu, nik gaur izango nuke Izaki Gardenak oso fana naizolako, eta hemen Aiotz plazan ere Izaki Gardenak dagoelako. Baina Fermin Muguruzatxozenetan gaurkoa ere bai, hainbeste gauza daudenean, ekintza pilo bat eta aukeratu behar, egin behar duzu hor zure agenda, eta, joan. Gazteekin, umeekin gertu egotea badakizu zer dan, eta, aipatzen gabiltz, ez da, ze garrantzitsua da, festara hurbiltzea eurek bebai. Bai, noski, azken batean gure etorkizuna izango dira, ez? Eta ari dira ikusten, zer den Gasteiz, herriaren mugak, herriaren errealidadea, herriaren bizitasuna egunerokoa, orduan egotea kalean gurekin, elkarrekin, garrantzitsua da, ezinbestekoa esango nuke. Eta, beraien egun propio izatea ere bai, garrantzitsua, ez? Kolektibo bakoitzak ere izatea bere espazioan ikuste simbolikoki badela garrantzitsua, ez? Gaur gurea da, baina, gero egunerokoan ere, konpartitzea espazioak eta disfrutatzea elkarrekin. 12 urte aiorak, 10 urte inautek, sekulakoa izango da eurentzat bai, eurekin egoteko aukera izango dugu seguru. Nola aukeratzen da, Zeledon Txiki eta Edurneren kontu hau? Eta ordua da, eta ikusi egingo dugu, txipinazoa. Daude prest, bai. Bortxe? Alkatea Maider Etxebarria. Kultura zinegotzia. Segundu batzuk 12etarako?
arrimarlo ya lo veo, abajo ya lo veo. Ahí, vale, para mí. Eta berriro ere entzuten dugu doinu zoragarri hau. Mariano San Miguelen kalejira ezaguna esan beharra dago, Gastizek daukala gargantua, doinu honi esker egin batean, ze bere garaian Mariano San Miguelek eskini zizion partituren salmenta hiriari, eta horrekin garagantua ere zuzen duela 102 urte. Garagantua gaurko egun batean ere personaje garrantzitsua. Badatoz! Eta hor doaz, bi panpinak esan dugu lehen, 2018an estrenatu zuen Zeledon txikik panpin berria, Edurneren esan beharra dago, Zeledon handia, jaio zenean panpina izan bazen, Pepito, eta hauzaz bihurtu zen, ezurara gitu zen, erori zelako, ez zen hori nahi, baina erori zen. Orduan ezurara gitu zen horregatik, baina txikien kasuan ezurara gizkoak ziren jatorriz, eta gerora etorri ziren panpinak. Eta ikusten ari garen hauek, dira, 2 ala 2 10 kilokoak, Edurnek pizkat bajuagoa da, 160 zentimetrokoa, Zeledonek dauzka, bat 75ko garaiera, euritakoekin altuagoak, eta ari dira euritakoak estreinatzen, aurten. Euritako berriak dira. Gasteizen Andre Maria Zuriaren plazan Amadiak pasatxo, eta, besaten gabiltz, hortxe Zeledon txiki eta Edurneren jaitsiera zuzenean bizitzen ari gara, berritasunen artean aterkinak? Bai, aterki berriak dauzkate, Zeledon txiki eta Edurne 2025 idatzia, Gasteizko artista batek egina. Eta, hori berritasunen artean, sokak dira, Zeledon handiaren berdinak, bikoitza berez, baina hirugarren badagore egiteko bi dira errail modua, jeizteko panpinak, eta hirugarrena tiratzen joateko, kanpandorrean dauden langileen ezinbesteko lan hori, panpinak heldu daitezen. Eta hor doaz, gure txikiak, Edurne doa jantzita, ohiko jaiegunetako jantziarekin, eta Zeledonen jantzia, handiaren erreplika bat, berdina ozatoa, 1000 marradun praka, eta elegantzia handiz plaza zeharkatzen. Irudiak ikaragarriak dira, umetxuei guztiak dantzan ikustea, eta une honetan Gasteizen bizitzen ari garena. Eunda 60 metro inguru dauzkate leku batetik bestera, 4-6 minutu izan ohi da, egia esan nik uste inorez dagoela kontrolatzen denbora dago bizitzen momentua saltoka, baina ari dira poliki heltzen euren etxera. Berehala ikusiko ditugu ezurara gizoak egon behar dira urduri eta gogo zirtetzeko. Ederra da, nola unkitzen gaituen Zeledonen jaitsierak abuztuaren 4an, baina oso azpimarragarria iruditzen zait, umeek ere izatea euren eguna eta umeek ere hau bizitzea eurentzat propio egindako kontu batekin, oso garrantzitsua da. Bai, noski. Nik uste umeek badute lekua jai oso guztietan zehar, badute beraientzako propio ekintzak eginak hainbat klasetan, eta komentatu duzuelen, buruan bi erraldoien konpartsak badauka bere pisua, garagantua bera, baina hori, orain plaza egotea umeez beteta eta umeak izatea protagonismo hori, umeek izatea, bai, garrantzitsua da, eta lehen aurkitu gara dibez, ezagun batzuekin zirela, Aioraren lagun bat, eta zegoela Aiora oso urduri, eta bere lagunak ere bai, segulako ora, nire laguna izango da urten Edurne, hortxe. Aiora Diaz esan dugu 12 urte, eta inaute esan 10 urte izango dira, Zeledon txiki eta Edurne, Los Alegrios kuadrillakoa Aiora, Galtzagorri kuadrillakoa
Einaut, eta nola aukeratzen diren galdetu dizut lehen? Bai, bueno, bere garaian Zeledon Txiki Joseba Bediaz historiariak sortu zuen duela 42 urte ja, 1983 urtean, eta bere garaian bere ilobak izaten ziren Zeledon Txiki, eta bueno, hainbat urte zorela ibili zen, eta 2002 urtean blusa eta nesken batzordeak hartu zuen lekukoa, eta ordutik hasi zen antolatzen jaitziera hau. Eta orduan aukeratzen dute blusa eta nesken artean Zeledon bestela, orain bost urteri baino aukeratuko dira Zeledon handia, txikien kasuan urtera aukeratzen da, eta ikuste dut dela hauteskunde egun oso esperatua, oso desiratua. Ikusiko dugu nola ateratzen diren, iristen ari direlako une honetan. Etorriko dira. Aztegune ederra izaten da nau. Bai, hoi ipurdia jartzen zego guztioi. Horein jeitzi beharreko dira. Eta hor daukate, plaza zeharkatzeko erronka. Lepo dago ere bai. Zeledon handiaren egunean, 50.000 lagun inguru egoten dira. Eta txikiaen egunean ez dago hain betea, baina gero eta betea urterik urte. Bai, ikusten da, jendea biltzen dela eta garrantzitsua da nau bai, Jesus Prieto zen moduz, antropologa, parranda zalea be bai, bagara hemen da, no? Jesus basabiltze lan asko egiten eta ikerketa lanak eta euren artean ikergaia jaia ere bada. Zer garrantzitsua, umeek ere festan parte hartzea. Hombre, benetan, hanek esan duen bezala, posgarria dala, enparantza hola ikustea. Horrek esan nahi du belaunaldi berriak badaudela, blusa eta nesken kuadriletan. Ilusio handiz ikusten dut, nolabaiteko ekintza hau, berria ez, baina urte gutxi dauka, hasi izan duela gutxi esan nahi dut, hamarkada batzuk badaude ja, baina niretzako dudan adinarekin duela gutxi. Baina arrakastatxua izan dela dudarik be. Hemendikan gogo berezia Joseba Bedia, berarentzat, gaixo dago eta besarkada handi bat. Eta zer esan? Esan dako da, 80ko hamarkada hasiera horretan sortzen da tradizio honekin, baina gero nola evoluzionatu duen, nola garatu den, bestak beste emakumeak hartu duen protagonismoa be bai, eta ze garrantzitsua Jesus, nientzat hau ja normala eta tradizioa izango dela aurrera begira. Bai, umek lehen Zeledon izan da, oain lehen bizik Zeledon txiki, Edurne txiki izan nahi die, eta ezaben da, komunikazioetan berarekin hitz egiten baldin badezu, hilobakin da hola, esaten dizute, Zeledon txiki, Edurne txiki. Gero saltue emango diote, Iñakik ere jatu bezala. Eguzkia erruta egin jotzen eta eritako hasi ikusten dira gaur ere bai. Badatoz plaza zeharkatzen ari dira, Andre Maria Zuriaren plaza zeharkatzen ari dira, jaitxiera egin eta gero Zeledon txiki eta Edurne, eta hemen txaloka eta dantzan gabiltzenak egu gara, Jesus. Bai. Hori da dantzatzeko momentua. Abuztuaren laua egiten dan bezala, hemen be bai. Eta gero eta jende gehiago dago, enparantzan.
eta adin guztierakoak, oso jende ume txikitsuek ikusi ditugu, gurasoak sorbaldan hartuta eta dantza egiten, eta esan dakoa, ze lotura egiten duen eta ze herri egiten duen honek guztiak. Bai, nik beti esaten dut, jaia ez da bakarrik antxufla izatean. Da, askoz gehiago, hau da, nortasuna, Gasteizko nortasuna eraikitzea. Eta eraikitzea gero, festak pasatage, ondoren. Eta hori importantea da gizarte bizitzan. Ez bakarrik Bitorian, leku guztietan. Jaia horretarako daude bai. Da gizarte sendagaia, nolabaiteko botika bat. Zuk badakizu Jesus hau zuri entzun eta gero lapurtu dizu dala, eta leku danatan bardin esaten dudala. Bai? Bai, hau, tesi hau lapurtu dizut. Bueno. Jaia gizarte egiteko baliogarria dela. Kobratu beharko dut, Oso garrantzitsua den arren, ondo pasatzi ebe, bai? Bai, dudari be. Nik bete hori azpimarratzen dut neu, bai, egila da antropologo bezala aritu naizela ikerketak egiten. Bai, antropologian esaten da el investigador participante. Esan nahi dut neu, bueno, 1918an ekin nion blusa egitea, zabitzen kuadrilan, da untia-pia. Eta beti ematen dut eta pasatzen ikaragarri hori. Bortxe, argazki hori ataratzen egongo dira be bai, Zeledon Txiki eta Edurne, jendetza horrekin guztiarekin, atzekalde horretan eta badatoz ziazatik gora, Ane. Bai, zerakatu dute ja, plaza 103 metro daude euren eskaileratik, etxeko eskaileratik San Migueleko eskaileretara, zeharrenkatu dute, lortu duten ezkero, eta ari dira igotzen, berehala ikusiko ditugu hemen gure artean, ea zer daukaten esateko izango dutelako ere, bai? Ze plaza handia den? Bai. Hau. Bai. Beste herri batzuetan eta hiri batzuetan jaiak egiten egoten garalako, eta lekuak oso txikiak izaten dira, oso beteta ikusten da, baina txikiak dira. Plaza hau ikaragarri handia da. Bai. Plaza hau bete behar da, eta betetzen da. Bai. Eta irudiak, sortzen diren irudiak ikusgarriak dira. Oio ipurdia jartzekoak, bai. Gero, aldaketa arkitektonikoak bai izan dira. Eta handitu da desente lekuen. Oain badago leku geixo, ala eta guztiz betetzen dala. Bentxe goian, kultura zinegotziarekin eta alkatearekin, Bertantza Zeledon, Zeledonekin bebai noski, esan duguna, zer edu duten bebai, Zer edu duten, eta badatoz balkoira, eta ia zer esaten diguten. Gora Gasteiz! Gora Andra Mariaren... Espera. Gora Andra Maria zuriaren jaiak! Gora Zeledon Txiki! Gora Edurne! Espera. Gora Edurne! Gaur abuztuaren 7 den egun honetan gure egun handia du neska eta blusa txikienak. Txikien egun handia da hau. Dantzatzeko, salto egiteko eta primeran pasatzeko egun handia. Nagusi erakusteko blusek eta neskek etorkizun handia dugula. Hoy, como el resto de los días, es un día para disfrutar, para gozar y para abrirnos el hueco que nos merecemos. Hoy es el Día de los Chiquis y os invitamos a disfrutar este día con nosotros y a pasarlo en grande. Hala ere, ez ditugu ahaztu nahi gaur hemen egon ezin diren ume guztiak. Jaietaz gozatu ezin duten ume guztiak. Eta urtean zehar ere zailtasunak dituztenak gurekin ondo pasatzen nahi ditugu.
Porque este también debería de ser su día, porque todos los niños tenemos derecho a disfrutar de este día y del resto de los días del año. Horregatik gure agurrik beroena eta desiorik hoberena opa nahi diegu. Ume horiei guztiei eta espero dugu hurrengo urtean plaza honetan ikustea. Y a los demás os deseamos un feliz día y que lo pasemos en grande. Y os invitamos a pasarlo con nosotros bailando y saltando. Eskerrik asko eta gozatu ezazue egun handia hau. Gora Gasteiz! Gora Andre Maria Zuriaren jaiak! Celedón, Celedón, comienza en el balcón. Celedón, comienza en el balcón. Celedón, ha hecho una casa nueva. A ver, cuidado. ¡Ey, no! Celedón, ha hecho una casa nueva. Celedón, comienza en el balcón. ¿Sí? ¡Gora Legutio! ¡Gora Eki! ¡Gora Alegríos! ¡Gora Galtzagorri! Uy, Celedón, Etxeberria gindu. Celedón, balkoia leion. Celedón, Etxeberria gindu. Celedón, balkoia leion. Eguerdiko 12:17 minutu dira, bortxe Zeledon txiki eta Edurne, balkoion esandakoak. Bueno, garrantzitsua esaten gabiltzena ume guztiek dutela ondo pasatzeko eskubide hori, eta ez dauden umeei festan eta egoteko aukerarik ez dutenak, jendazko, ospitaletan eta egoten dire honelako emankizunak jarraitzen da besarka da handi bat eta museo handi bat emango diegu guztiei. Bueno, Jesusan, ez moduz? Ondo. Ikaragarri gustora. Ja, jaitsi dira, beraz, euren eguna hasita zegoen ja, honezkero, baina orain ja esan dezakegu ofizialki ez hasita dagoela, bertan ditugu Zeledon txiki eta Edurne, eta ondo pasatzera, horretik dauzkagu milaka ekintza, umeentzako, helduontzako, badago non aukeratu, beraz, ondo pasatzera izan da, oso polita zakit fijatu zarete, baina hor, txotak eta saldiak eta buru handiak saltoka eurekin pasatu direnean euritakoekin horre ojo birik izai bien, oso polita izan ditu zait horre eustarketa hori, ez? Nei burura etorri zaituko gu, nire semiak txikia zirenean eta bertan nengonean, eta benetan momentu unkigarria zan, eta oain nagusiak bia da, hane bezalakoak, baina jarraitzen unkigarria izaten. Jesus, aprobetxatuko dut, hementxe zaitugula, eta bestak beste esan dugu antropologoa, eta jaiari buruzko ikerketa lanak eta eginda, eta bizi eta 78. urtetik esan didazu, bluesen kuadrilan eta parte hartuta, urte oso garrantzitsuak izan ziren hoiek, zen norabide hartuko genuen gizarte moduan jakiteko, esaten gabiltzelako azken urtietan ze aldaketak egon dien onerako aipatuko nuke. Izan zen bolada oso garrantzitsua, batez be Gasteizen gogoratu behar dugu 1976an gertatutakoa. 76an, 50. urte izango da. 16an. Nik esaten dut askotan, bizitzara etorri nintzen urte horretan. Esan nahi dut, piskat aurreago umea nintzala eta benetan gazte egin nintula zea momentu horretan. Zen bolada garrantzitsua, diktadura utzi genuen, eta hori bebai islada izan zuen aldaketa soziale askotan. Ikusten dokumentu bat ere kaleratu da, irudi horiekin eta? Bai, bideotxo hori, artxibokoa. Eta zen garrantzitsua, baina festetan bebai. Aldaketa guztiak, nolaiteko euskal kultura berriro errekuperatu zen, eta
errekuperatu baino nik esango nuke errekuperatzeko gogua. Urte horretako irudiak horiek dira, film horretakoek, noski gatazka egon zelako, sasoiko Zeledon ukatu egin zen egitera jaitziera hori. Azken momentuko ze harrapatu zuten autoritateek, eta, atera zan pertsona bat, ez? Baina, hori gertatu zan. Bai, polemika ikaragarria, festak bertan bera utzi zuten, batez be, bluse kuadrilla guztiek erabaki zuten ez ateatzea, baina, polemikoa izan zen. Baina, klaro, berriro dinon, bolada hori izan zen politikoki oso importantea. Menderdi pasatuta, nola ikusten da gaur egungo begiekin Jesus egindako bide dana? Oso urrun, nik ikusten dut oso urrun, eta ikusten dut txuri beltzez margoturik. Eta handik ona, kolorez. Orduan, jaietan bebai gauzak aldatu dira ikaragarri. Lehen blusa kuadrillak ziren, neskak bai zeuden, nobilak, bikoteak, txistulariak, baina neskak poliki sartu ziren. Nesken kuadrilla pare bat bai, garai hartakoak dira. Bai, piztiak, lamiak. Baina aldaket horrekin nola irabazi dugun guztio? Bai. Eta baina nik esaten dut Gasteizen hori gertatu zela inungo arazorik. Osea, blusa eta nesken kuadrilletan, tamborradetan bai, San Prudentzia unean, ez dago gatazkatu, beste lekutan dauden bezala, normaltasunez. Eta hori izan zen, dudari gabe, gizarte, lorpen bat. Nola doaz 2025ko jaiak, han etor zaigulako emozionatuta oso ondo bizitzen ari zaretela jaiak, giroa sekulakoa dagoela hirian. Ze moduz doaz eta jai batzuk perfektuak izateko zer behar dute? Perfektuak izateko, beti... Humore ona, barre askoa? Espiritu kritikoa izan behar dugu, beti badago hobetzeko zehose. Baina nik uste perfektuak direla. Gasteizko jaiak ez dira zuziriak, zu artifizia, ez da operarik, ez da ez dakize antzerki ikaragarriak, da kalie. Da herritarra dala bere nortasuna, eta hori lortuta dago, gainezka. Jesus, eskerrik asko etortziarren beti plazer bat zurekin egoti, Eta han zer esanik ez kontakizunean bidelagun bikaina, zarala. Obi ezin. Plazer ikaragarria da, hemen egotea gore bat. Han eta Jesus, eskerrik asko gurekin egoti garren. Bai, zuei. Bortzea, 12:22 minutu eta plazako irudiak ikusten ari gara. Jaitxiera eginda bertan bildutako jendetza hori, badabil, bestelako bideak hartzen, oraindik eguna luzea dalako, eta esan dugu, Gasteizen badago zereginik bai gaur, bai bihar, eta bai larun batean amaituko dira, abuztuaren 4-9 izaten dira Gasteizko jaiak, beti izaten dira data horietan, kontua da aurten larun batean Donostiko Aste Nagusia ere hasiko dela, egun horretan bi hiriburu jaietan egongo dira, laxe tokatu dalako, baina esandakoa 9 arte zeregina badago, Gasteizen giro ikaragarria daukagu eta sekulako kaleak sekulako giro honez bereta daude, eta etxekoei bidapen egingo diegu eta onbedioa egingo diegu, etortzeko Gasteizera hemen edozein lekutan, jan ondo, edan ondo, eta sekulako giroa eta musika izango dugu. Edurne eta Zeledon txiki ikusi ditugu jaisten kanpandorretik, San Miguel Elizako kanpandorretik ikusi dugu nola egin duten euren bidea, eta nola balkoian hitz egin duten, eta hementxe datoz, eta eguneko protagonistak dira zalantzabarik enaut, eta jorazen moduz, bikote, urtire irudiak ez dakitz ikusten dituzuen, baina zuzenean ikusi dugu, enaut zelantzauz? Ondo. Ondo? Baina ze ongi egin zuie? Ze ongi egin zuie dana? Bai ez da? Unki garria izan da, jora? Bai ez da? Hau, prestatzen ibili zarete, eta azkenik iritsi da momentua. Da ze moduz? Ondo. Hau, historiara pasako da, enaute, Bai. Zer da Zeledon txiki izatea, ze hori da, enaut? Oso posik egotea eta jende guztia zuri begiratza. Eta gustatu zaizu? Bai. Eta gaur zer plan daukazuzuk? Gota kuadrillarekin ondo pasatzen. Ondo? Bazarete parranda zaliek, enaut? Bazarete parrandizkie? Ez. Kalien egotie gustatzen zaizu? Bai. Ondo.
Aiora, lan asko, egon da atzetik? Bai. Ikusi zaituztegu goizien aurrezkoa egiten eta be bai. Ingurukoek zer diote lagundanak oso pozik egon direlako zuengatik be bai. Oso pozik daude eta oso emozionatuta. Etxean be bai suposatzen dut, ezta? Bai. Aiora, nola bizi izan duzuen? Ikusten zuia, zeuen irudiak ikusten ari gara. Ze izan da une garrantzitsuena, atia zabaltzen danien, plazara gertu behar danien, hitz egin behar danien, nola bizi izan zuien? Jende asko eta pizkat urduri, baina oso emozionatuta eta oso pozik. Eta, esaten ziguten hemen, ume guztiek Zeledon Txiki edo Edurne izan nahi dutela. Eta ohorea zeuena izan da, urtero batzu bakarrik aldute. Bai. Nolakoa izan zen, esan zizutenien, zeuek izango zarete? Ze urduritasun, ze emozio? Superpozik eta egonkorriketan etxe guztitik. Bai. Eta klaseko danak eta pozik. Bai. Zeuengatik. Bale? Besan dugu, gaur zeuen eguna dela, gaztetxuen eguna dela. Bai. Ondo pasazuie, jaietan? Bai. Oso ondo. Eta gaur zer egingo duzue? Gaur kuadrillarekin egon. Eta jaiak amaitu bitarte, zein da plana? Bueltatu nire herrira eta egon lagunekin. Oso ondo. Aiora pozik zauz? Bai, oso pozik. Bai, beteta zereginak eginda, buruan izango zenutelako, ezta? Eta gauien eta urduri egongo zineten, baina pasatu da, orain ondo pasatzeko momentua da. Bai. Eskerrik asko, Aiora emozionatuta zauz. Apurtxu eta hor negartxu egaz, emozionatuta. Eskerrik asko, bikote, tortzi erren eta oso ondo pasatu. Dagora Zeledon eta gore Edurne. Bai. Hau pasuek, bortxe, Zeledon Txiki eta Edurne Aiora eta Inaut, eta hautsi izan da Gasteiztik kontakizuna, ikusi dugu ze garrantzitsua dan umeek ere parte hartzea festa hauetan, eta ikusi dugu jaitsieran nola bizi izan duten Andre Maria Zuriaren plaza bete-beteta egon da, eta horren lekuko izan gara. Eskerrik asko bestalde horretan egotiarren, musatu bat guztioi, agur!